batzarretik aurrarako zen bitxartin, beste barri batzuk emon dabe geologuk, eta bueno, itxura ikitzula, egoerik txarrera entau, guzti zena alde baten nola bakarrik enfokata, eta ba, lurran jauzi eri alde batea etorren ela, bai ematen dau, neku sakon indala purketa hori, movimientu indala ondion, eta ikusten da arrisku, ba, lurre zona batea jauzi gait, ba, zabaltzeko, ez, orduan, ontsa azkaren gau momentuko notizi zire, ba, kaminazpiko rotonda arte, desalojapik hori, etxik, haude, berrota sortzen, berrota mana, berrota mabi garen entradak be bai. Eta aztertzen gabiz, ontsa bajaten da zen dira, nuke erabaki bikora ze geologuk eta zubiltzaile eta behiran daz, baina emoten dago, segurutik, esan dagoen kalitxitxe honan zari nazioko aurreko blokik be, igual, desalojapik hori lehet, ba, probabilitatik handitzen da zela mendizioen gaina etorteko, eta horren aurrin, ba, ez? Ise larri zauak erta horretik, ba, segurutik, aurreko etxipe, desalo jamiko nuen zela aurretan. Gantza hori txarai, bako txai urten da ekatutu bako txai, lata da gotxe bizitzai, bako txai fitxabana eskatutza gotxeko, benetan, detetarteko, unida familiarrak, txekizitza bako txin zen bat bixi dizen, eta, bueno, txeko diagnostiko bat, zer behartasuna nahorin gazen, zeka gau duzatzen du, eta ez da aukeraik txekizitzen momentu zartzeko, behar duen ba, duzatzen duenez, behar berdu fitxat horien, eta diagnostikoen, hori jentioi, ia, bene, ondaz, familiak eta launan etxitan, eta ia, nola, reubika berdu zen, reubika berdu. Zaten ba, zatza hori, batzara junde neko, neko, bueno, hasi edo da bizka keskak eta zelantzak eta hori, ba, esplikatzen jaulo dugun da, eta esplikatzen bizka hori, eta... Hameko, ongaiz ba, etxe bidea zetu hori, gari txarra edo eixe etxe bebai, etxe bizitza hutzak eta disponinak ena, ba, gego askontatun jarteko, ba, gara, behartasun handisa, ze, egon goaz, karra ratzaldi nahun da, harri jauzketa nahi joan dixe, bisarko, igual, segun geologu eta tekniku zuzatzen da ben, azken ego etxe bizitzetan, berrota 6A, berrota 6B, zartzeko aukeri eukitxi, ba, bueno, tartetxu batean, eta, bueno, bomberukin eta berbain de, ba, bueno, nahoran gauza beharreko behartasun bizin nahi gauzak, hartzeko, hor dut, ba, bueno, hor txin zen gaz, da, gero bai pinira, ulalin, sortzietatik jureta, bulego bat, jaitik, ostiralea, ba horrek ezkenitzen fitxak eta apeteta, bueno, da zelantzatak eta gaiten gauza guzti, ba berta bi. Aztenen inbertan, gizarte zerbitzuetatik deituko dutxe, euroi afekta guztiai, berrobeka lau etxitakuai, eta piniko dutxe daga egun bat eta ordu bat, hau de datorren markitzenetik eta ostiralera egun bat eta ordu bat gizarte langileekin egoteko, eta fitxe hori, zumertzeka aipatu da fitxe hori, beteta eduarteko bertara eta magizarte langilek inagoteko bauran fitxatik aparte eta karren behar berezisak ezagutzeko. Dakio modun oso goera ba, berezisata zumendunak dakarrenak eta ba, bueno, gaur ikusi dugu modun egon gazen batzarri ba, hainbat jende ba, orduri aurkitzen da ba, bueno, ba, momentu batetik bestera, desalojo hori eskatu zelako, otxea da, ba, egun bitxi. Desalojo hori egin zan, betide, geologun ba, aholkun bidez, eta bat bikun aholkun bidez, hori zautute gero, ba, ala beharrez, udala, zentu topa inalako beharrin ba, desalojo hori egitera. Desalojo hori egin zan, ba, batin, eta goza gutxi atabene txitatik, eta bueno, eskatzen da bera da, ba, sartzi eta ba, gauza gisa atatiz. Ikusten da dako ez dala izango ama osteguneko bakarrik irtetxe hori, baizik eta luzatu dugu dala denboran. Luzatu leke, jolo gizasko modun, ba, hilitan bebai, eta hilitako ba, gauza gisa diko leke. Ondo esan da den modun arkatik, berro eta zeiko atabeku eukileike, segurueni bexar, berta etxita sartzeko tartetxu bat, gauza gisa atateko, baina beste txitatik, ba, eukiko dabe, bueno, bale, atzera, edo ez dakiago, hori beti behin teknikuk esatezkoen arabera.
esatzau, erritxarrai edo bertan bie bertako biztanliai, beti goazela unero horren gainien, eta ba, bueno, ikusten da momentu berin sartu lehikela, ba, bat batin hori betxukotza hori. Horretako etxe barroko arduradun bat izendatu de, behatzi etxe barrotatik arduradun bana dakau, eta horiak xagori pixka koordinatzailik guk hori deitzeko, eta honek gauzok ba, zehazten duteko. Hortu, zandu moduen, astelenen betxukotze danai, jasoten jugo dio refitxo, elpatutatu martitzenetik eta ostiralera, eta jasotatu da refitxa guztiok alokabidera izanuko diz, eta alokabide izango da erakundi, pixkatan duratuko dana ba, alojamentuaz edo datozen hilitan, ba, bakutxe emoteko beran premina eta zunanen arabera ba, etxe bat edo ba, berda bena. Do, hortik aparte, bai, ba, Eusko Jaurlaritzia eta Diputazioekin ba, jakin dugune eta lortu dugune da, etxetik aparte berdi zen beste ba, gauza, ba, dibidez, menaje edo entzailu edo falta txinda benetarako be, badala hor beste bide bat laguntzak eukileikena, eta bueno, hori da noi zela jungo garen jorratzen, ba, denbora guztin, bertako biztanlia jungo gaz izaten, eta denbora guztin, ba, harremanetan. Eta be bai, ba, atorren hastin ez bada horregun, alokabidek bertako betorreko diz, eta beste batzar bat deitxuko dugu, bertako biztanleko guztikin, ezateko, ba, hori da zen arazu, edo zalantzak, edo ba, hobeto azaltzeko. Gupa izan den ondarko mundu daletik, ba, eskerrak emoan urten behir izan da gaine horretxarra, eta batxe urten dako horretxarra hartu da bera, ba, izan motzen, jente. Ahan da guztiz be, deixeitzen dugu, aldanik eta etxe bizitza gehiago mahutzak edo disponibak anak, gehiago askontatun jarteko, edo bai, etxe bide askontatun jarteko, hori jente gehiago, barreguika berdozulako, zeta, jentin kezkire, ba, jente asko da, ba, urte bat morun, inestremiz izan zen, da, bueno, jarra, bueno, ondo guzan, hori da, da. Ba, ite gero, aipatziko, da bertan aipatu dole, ingurutako herrixak, gure eskualdekuk, eta bai Mutriku, bai, Markina, Lekitxo, Berritxu, Ziortza Bolibar, Etxebarri, danak alkatetza guztik, lehenengo momentutik, emodo dozule beruran ba, boio guzti, oso da, herri solidaxuk aurkeztu dizela, eurak dakarren baliabidik eta etxik eskure emodo dozule zela, eta geuk etxin dauzen kanpainakin batera, eurak guaz batera, horren arritxarrak inengo da bela, ba, etxe hutsak da zen aukera bilatu, eta ba, bueno, erritxarrai ba, motiko balorka bideaz batea, ba, ba, aukera bexe aukitzeko dana aldizen eta urbilen kokatu alizateko. Laguntza psikologikoarena eta ba, gogoan izan dugu denbora guztian izan zerbitzuetatik, bueno, ba, hori lehenengo arreta izango da ba, etxearen premiatasuna bideratzeko, zazken baten etxe bari geritzen dizen pertsonak etxe bat berdare, lehenengo eta behin, baina gero horren ondoren ba, beste bat gabezi edo behar egoten dira. Beste gabezi materiala ba, bideratuko da, dira esan dugu modun ba, beste zabaldu da beste bide horretatik eta Eusko Jaurlaritzaz eta Diputazioekin daukagunaz. Baina gero, ondo baletu duzu modun, ba, segurrenik laguntza psikologikoaren premia egon daiteke. Orduan hori, ba, gizarte zerbitzuetatik eta aipatu behar dugu be bai, ba, gurekin eta bueno, lantaldean udalean ditzen diren Gurutze Gorriako taldeak, ba, zelan emozkuen eura laguntza psikologiko horren zerbitzua eura badakarre eta eskini dozkuen, orduan aukera hori erabiliko dugu. Ez bakarrik laguntza psikologikorako, baizik eta eurak esku zabaltasunez aurkeztu dira garraioaren ba, zerbitzu hori moteko hau de etxetatik ateratzen da benin eurak gauzak eta bueno, ba, garraio hori batik bestera egiteko un oro eurak egongo direla horretarako beprest. Bueno, hor da, zean baten gule detxuen da iru pertsunak, bueno, zabaltzen gazo hori dixe bai, eta bueno, etxe biletik beste dira, bai. Por momentu ziru etxe bizitza eskaini dira. Gero, hori supertzek zan da modur, egin zara ziera baten hori desoi, baina aztertzen da bizena da eta ingo dana da, barriro beste behi bat, berak alkatik ingo dau, ba, ikusirik hau egoeri hau aziran egin gendu nindesien, zan egoera bat, baina egun gitxi pasada egoeri gaiztotu inden, gogortu inden eta ikusten da luzarune ungo dala hori egoeri luzatzen. Orduan horren aurrin, barriro beste dei bat goda, katetzatik eta katiberak
ba, segurenik eta pentsatzen dugu, jenti hori baino solidazioa bagazela, alako momentutan ikustien bat esagesa zein genkela jokatu da dugu, eta barriro beste dei bat ingo da, ba, beste esfortzu bat, beste alegin bat etxeko, eta dakarrenak, ba, bueno, horrek etxe bizitza putzo, ba, eskure jarteko beti be, esan du modun, eta lokabideaz nahi dugu egin horreatxik, beste batzar bat, batzarrirei bat herrire, alokabidek emoten da berme hori, ezta? Garantzia hori, ba, esaten, bueno, etxi, eta kasu emodu, nalgazkisak ataratzen diz, eta ikusten dizen handan etxi, ze lagu dizen etxi, honi jenti honi, o momentu preminan da jenti hai, esango di, etxe bizitza dignu, zaten dana, hori, edo zen laku, ez? Baldintza batzuk urti berdabe, eta horre baldintzotan da zena, gero kun, etxe bizitzela aten da benei be, berme hori momiakue, gero jasoten da benin, lada ben, neurxan edo beto, jaso da bera. Eta hori, esperatzen da hori da, baundi nioi be, etxe bizitza bexe aukitxe, duda baik, zigurlaz, egu dana. Ba, egun ez dago bilatzen goa bertan, eta gero gau ez ba, ertzenak urte dira zaintzen. Hori gero galdera hori erretxarran partetik goten dau. Kezki bada. Kezkantxe da, betu dabe batzuk behar gabe guztik ez direla goten, gu jaso dugu kezka hori, eta ba, geratu gara, bakar bertan emetik urteten dugu nien, ertzaintzarekin barriro ba, remanekan hartzeko eta kezka hori helarazteko urai, zeikusten dugu da, ba, bueno, eurak eukiko da horan protokolu eta zaintza hori une hori egoteko. Baina jaso dugunetik, erritxarren gandik, bat guen? Hori, eurak ezaren da bera, bera, gauze, bera, hori, bantzen dut zela hori. Okartzen dut zela. Okartzen dut, bueno, ezaren da bera posible da golpi noitxe, baina, bueno, zuhori izatea bera ezaren da bera, eskoan txarren gandik. Momentuz ondoru, grabea din barron ondoru, zera, bera geldik, geldik era jauzten hori. Oso, bera, nintxe, dauke oso, oso handixe da, eta era jauzten, ba, bueno, apurka, apurka.